Egunon guztio ikusentzuleok, iritsi da astearen bukaera, astearen erdian oso temperatura altua izan dugu, baina zorionez atzo borraskakia aldaketa nabarmena ekarri zuen, asteazken arratsaldean ekaitz handiak izan genituen, eta oraindia eguraldi nahasiagoa, une honetan fronte beroaren hodeiza sartzen hasita dago, mendebaldetik, euri pixka bat egingo du goizean, ez zaparrada mardulak, baina han-hemenka zeozer bustiko du, eta gero arratsaldean haize aldaketa ekarriko du fronte hotzak, orduan egingo du euri gehien, eta orduan gainera arrats gau partean eta bihar goizaldera arte, kantauri isurialdean eta mendi inguruetan ekaitz zaparrada bota ditzake, litro desente botatzea espero dugu, eta biharko ere oso egun euritsua izango da. Hego mendebaldeko haizearekin eguerdira bitarte, termometroek pixkat goxatu bat hartuko dute, ze goiza hotz samarra izan da, baina hala ere, temperatura beroenak ez dira aurreratuko asteazkeneko 22-25 gradu hietara, beroenak itsasertzean 18 gradu ingurukoak, barnealdean Gasteiz, Iruña 14 gradu, Lizarran 13ra iristea kosta egingo zaio, beraz askoz temperatura freskoagoa, esandakoa, gaur gauean, bihar goizaldean eguerdira arte, euri dezente botako du, bihar hasiko daia, barnealdean ostartea zabaltzen, kostan ere gauparterako atertzen hasiko da, eta oraingoz igandean ez dugu ia euririk bat ere espero, goizaldean zeozer tanta batzuk, goiza hotza izango da igandekoa, baina gero nahiko giro eguzkitsua, hodei altu batzuk, hodei batzuk kostan goizean, baina erdi eta erdi, datorren asteburua.